Simeon, sagu sukaldaria. Simeon, sagu sukaldaria da. Sasiekin saltza ederrak asmatzen ditu. Sarritan, Santurtziko satorrak ere gonbidatzen ditu Simeon sukaldariak. Sekulako saltza prestatu du saioaren ospakizunerako. Sojaz eta sagarrez egindako saltza egin du Simeon sagu sukaldariak sarrera gisa. Gero, solomo, salami eta sasiekin egindako saltza eta azkenik sorbetea eta zuziriak. Saioa saltari ibili da sabela beteta. Saioak eskerrak eman dizkio Simeon sagu sukaldariari.